Guk, pertsona guztien eskubide laboralen berdintasunaren aldeko apustu garbia egiten dugu. Gaur egun indarrean dagoen behin-behineko lan baimenen sistema arazo handia sortzen ditu. Sistema honek langile mota bat eraikitzen du, soziolaboralki oso ahula. Ahulezia hori berezia da, menpekotasun administratibo baten menpean baitaude, lan baimen eta residentzia baimen batenpean. Langile autoktonoak ez bezala. Gainkarga administratibo horrek izugarrizko eragina du langile atzerritarren egoeran. Praktikan, langile etorkinak lan baimen permanentea lortu arte ez dira beste langileekin eskubide laboraletan berdintzen. Guzti hori ez da ona beraientzat, ez da ere langile mugimenturako. Langile talde bat bere atzerritartasunagatik diskriminatzeak ez die onurarik ekarriko beste langileei. Guztiontzat da kaltegarria.